Egunon, hasi baino lehen eskerrik asko antolatzaile guztiei eta bereziki Elgoibako Izarra Euskaltzaleon propaguneari gaurko jardunaldi honetara gonbidatzeagatik. Eskerrik asko baita ere ona gerturatu zareten guztioi. Hasiko naiz. Euskarak ingurune digitalean duen presentzia eta eragina aztertzea dira besteak beste gaurko jardunaldi honen asmoa eta helburua. Ikuspegi zabal horren barruan, sarean euskara ote dagoen galderari erantzutea eskatu zain niri, eta euskarak sarean dituen baliabideak, abantailak eta arriskuak edo ahuleziak ekarri nahi izan ditutona. Gaur egun, ingurune digitala, sarea, esaten dugunean mundua bera aipatzen ari gara. Izan ere, edozein zereginetan sarea dugu lagun eta lanabez. Are gehiago, sarean egotea ezinbestekoa da, edozein hizkuntzaren iraupena nolabait bermatzeko. Horren inguruan, askotan mintzatu da Andras Kornai, hizkuntzalari eta matematikari hungariarra, lehen Josuk aipatu bezala. Eta ekarri digu behar bada gurean ez ezagun samarra zen heriotza digitalaren kontzeptua. Gainera, eremu digitalean ere, belaunaldien arteko transmisioaren beharraz, eta hizkuntza komunikatzeko baliagarria dela sentitzeko beharraz ohartarazten digu bere lanetan. Hizkuntzaren etorkizuna, gazteen esku dago eta ez dugu ahaztu behar gaur egungo gazteak natibo digitalak direla. Sarea dela haien erreferentzia ia bakarra. Entzuten, ikusten, bizi duten gehiena, dena ez esatearren, sarean dago. Sareko informazioa da bilatzen eta baliatzen dutena, eta ezinbestean joko zelai horretan aritu behar da euskara. Beraz, euskarak iraungo badu hor ere egon behar du. Aurrera egin aurretik argitu nahi dut nagusiki euskara batuaz ari naizela sareko euskara aipatzen dudanean, gure eredu estandarraz. Euskara batuaren mugarriak ezarri zirenetik 50 urte pasatxo iragandira. Poetak amestutako hizkuntza noranahiko hura lortzeko mugarri garrantzitsuak izan ziren haiek. Estandar bat, hau da, sukaldean, tabernan, plazan, eskolan, unibertsitatean eta orain sarean erabiltzeko moduko hizkuntza amestu zuen. Eta aitortu behar da alderdi normatiboan behintzat lortu dugula. Euskaltzaindiak erakunde arau emailea izanik, arauak eman ditu urteetan eta ematen jarraitzen du. Eta arau horiek tresna egokiak izan dira normalizaziorako, euskararen modernizaziorako, baina egia da estandarizazio horretan fase bat baino gehiago dagoela. Euskaltzaindiaren azken jardunaldian, euskara eta ingurune digitalari buruzkoan, Mikel Zalbide euskaltzain osoak plazaratu zuen estandarizazioaren inguruko gogoeta bat, ondo algoaz izenekoa. Eta bertan, aletu zituen estandarizazio prozesuaren faseak eta oinarrizko mugarriak zein diren, alde teorikoan behintzat. Haren esanetan, estandarizazioaren barruan sartzen dira ortografia bat finkatzea, lexiko bat adostea eta onartzea, eta azkenik gramatikaren deskripzio bat egitea, lexiko hori nola josten den adieraziko diguna. Araugintzaren alderdi formala litzateke hori, baina horren ondotik dator arau horien zabalkundea egitea, gizarteratzea, gizarteak onartzea eta erabiltzea, azken finean arau horien implementazioa egitea. Eta horrekin lortuko genuke azkenik estandar bat finkatzea. Langintza horretan, araugintzan, zein araugintza horren zabalkundean, ezinbestekoa da gaur ingurune digitala. Mundu hau gero eta gehiago delako digitala, eta gainera, sareak berak eta hizkuntza teknologiek eskuragarritasuna, erraztasuna, eta azkartasuna ematen digutelako zeregin horretan. Enaiz gehiegi losotuko euskara sarean egotearen garrantzia, ondo eta zabal azaldu duelako Josuk. Gatozen bada gaurko galderari erantzutera. Bagaude ingurune digitalean, euskara badago, galdera horri erantzuteko, Josuk aipatu bezala, modu bat baino gehiago dago. Eta egiari zor ikuspegi baikorra, zein ez hain baikorra, emateko moduan gaude. Esan dezaket, bagaudela eta ondo gaudela, ondo kokatuta gaudela. Heriotza digitalaren ingurukoak irakurrita argi dago beste hizkuntza batzuek ez bezala, euskarak baduela presentzia basarean eta hori poztekoa da. Eta aitortu behar da, hori urte hauetan guztietan, hainbat enpresak, erakundek eta norbanako euskara mundu digitalean egon zedin egindako lanari esker izan dela. Lan horri guztiari esker, ondare bat pilatu dugu,
Eta ondari hori, oinarri sendoa da Euskara malgutu, aberastu eta zabaltzeko. Horregatik, baliabide zerrenda handia erakusteko moduan da gaude. Euskarak lanerako, langai gisa, ikerketarako, kontsultarako, itzulpengintzarako garatu dituen baliabideak. Ikusten dituzue adibidez, Euskaltzaindiaren hiztegia. Lehen hiztegi batua zana urtean, birritan, eguneratzen dena sarean. Hor daukagu, orotariko Euskal hiztegia. Gutxi gora bera, 1970 urtera arteko gure idatzizko tradizio osoa biltzen duena. Baditugu bi hizkuntzetako hiztegiak, espainoletik euskarara, euskaratik espainolera, frantsesetik euskarara, ingelesetik euskarara. Baditugu kontsultarako korpusak, 20. mendeko euskararen korpus estatistikoa, lexikoaren behatokia, ereduzko prosa gaur, egungo testuen korpusa, zientzia eta teknologia korpusa. Baditugu Euskaltzaindiaren arauak, lexikoari buruzkoak, onomastika, gramatika. Baditugu hiztegi terminologikoak, Euskalter, terminologia bankua. Baditugu beste hizkuntza baliabide batzuk ere, sinonimoen hiztegiak. Baditugu Euskara batuaren eskuliburua, berriaren estilo liburua. Baditugu zalantzak argitzeko webguneak, Eulku, Jagonet. Baditugu itzultzaile automatikoak, baino gehiago. Baditugu zuzentzaile ortografikoak, zuzentzaile lexikoak. Baditugu gainera itzulpengintzarako bestelako tresna batzuk ere, itzulpen memorien datubaseak esaterako. Bistan da katalogo oparoa dugula, gure hizkuntzaren alderdi normatiboa landu nahi izan ezkero. Hortaz, baliabide horiek guztiak ikusita, argi dago abantaila bat badela sarean egotea. Lehengo batean, Aiora Jakari elkarrizketa egin zioten berrian, eta aipatzen zuen Euskal Herritik kanpo bizi denez, garai batean maleta bete liburu joan behar izaten zuela karga eginda. Azken urteotan berriz, ordenagailua eta konexioa nahikoa zaizkiola itzulpenak ontzeko eta euskara lantzeko. Eskura dugula, alegia, konsultarako behar dugun ia guztia. Bestetik, aipatu behar dugu, berrik izan dugun, hori Euskaltzaindiaren Euskara eta ingurune digitalari buruzko jardunaldi hortan, hitz egitea tokatu zitzaidan eta aipatu nituen baita ere sarean euskarak dituen adierazleak eta adierazle horiek neurtzearen beharraz. Kornaik, berriz ere, adierazle horien garrantzia aipatzen du hizkuntza baten bizitasun digitala neurtzeko. Neurketa eta azterketa horiek euskararen osasunarekin lotu ohi ditugu, euskararen bizitasun digital horrekin. Eta testuinguru horretan aipatu nuen, sarri askotan osasuna kantitatearekin lotzen dugula, baina kalitatea, hau da, euskararen zuzentasuna eta egokitasuna ere, aintzat hartzeko modukoak direla. Han aipatutako, adierazle horietako batzu, ziren, hona ekarri ditudanak, azkar, .eus domeinua da horietako bat, ez naiz gehiagiz hartuko hortan, Josuk nahiko ondo azaldu delako. Beste adierazle sendo bat da, euskarazko Wikipedia, 8.000 hizkuntza daude munduan eta Wikipedian 300 besterik ez. 29. leku hartzen du euskarazkoak eta kasu hontan sailkapena da artikulu kopuruari buruzkoa. Eta euskarazko Wikipediak 2018an 30 milioi bizita izan omen zituen, konparazio baterako, Euskaltzaindiaren hiztegiak 1.200.000 bizita. Ikusten da hiztegia konsultatzea ez zaigula gehiegi gustatzen. Gero beste adierazle aipagarri bat administrazioa da eta administrazioaren egitura. Euskal Autonomia Erkidegoan baditugu euskarazko eta espainolesko bertsioak, iparraldean eta Nafarroan gora beratsuagoa da hori eta agian are gora beratsuagoa hemetik aurrera. Euskarazko bertsio horiek hobetzen joan dira denborarekin, baina hein handi batean presio sozialaren ondorioz etorri dira hobekuntza horiek. Horregatik aipatzen genuen behin eta berriz presio horren garrantzia eta eraginkortasuna. Beste adierazle sendo bat sare sozialak dira. Kornaik ere aipatzen zuen, eztabaidak, mezuak, blogak, wikiak erabiltzen badira pizkunde moduko bat izan dezakela delako hizkuntza horrek. Gurean, badira, nahiko aktibo dien txiolariak, Twitterren, Facebooken, Instagramen, badago presentzia bat, komunitatearen presentzia, eta horrez gain, erakundeek eta enpresek, sare sozialen bidea erabiltzen dute gero eta gehiago haien mezuak, haien edukiak zabaltzeko. Beste adierazle garrantzitsu bat, komunikabideak dira. Gurean, berrian nabarmendu behar dugu denen artean. Euskarazko egunkari nazional bakarra da, euskara hutsean argitaratzen da eta beraz kantitatea nahi beste dugu hor.
baina bereziki eta berariaz zaintzen du berriak euskararen kalitatea, eta hori garrantzitsua da. Euskara hutsean aritzen diren beste komunikabide askore badaude, Argia, Goiena, Herrialdi Eskariak, Zuen Barren adibidez, eta azkenik badago multzo handiena euskarazko edukiren bat baina nagusiki erdaretan aritzen zaizkigunak. Eta komunikabideek eskainitako berriak, etengabe sarean osatzeak, hau da egunkariaren bertsio baino gehiago egoteak, ekarri du besteak beste hasieratik aipatu dugun arazoa agerian uztera, zuzentasunarena. Euskarazko edukien zuzentasunari eta egokitasunari paperezko argitalpenetan arreta handia jarri izan zaio. Argitaletxeek esaterako behin eta berriz orraztu dituzte haien testuak. Baina oraindik ez gara maila horretara iritsi sareko edukietan. Berehalakotasunak pisu handia du, baina horretara jo behar dela pentsatzen dugu. Badira lan hori erraztuko duten tresnak eta zabalkundea eman behar zaie. Horrez gain, eduki horiek transmisioan duten pisuaz ohartarazi behar da. Araututako forma horiek zabaltzeko modu ezin hobea da, baina ondo erabiltzen eta finkatzen ez baditugu hitz edo termino horiek, eta akatsak barreiatzeko bideak ugaritzen badira, ez dugu sekula oinarri sendorik izango, eta beti ibiliko gara zalantzan. Komunikabideen alorrean, esaterako, ekimen elkarteko komunikabideen webgunek 23 milioi bizita izan zituzten iaz. Beste adierazle sendo bat, enpresak lan mundua dira. Euskal Herrian, enpresa pribatuak, txikienetatik hasita eta handienetarainokoak, ez daude legez behartuta euskaraz komunikatzera edo euskaraz lan egitera. Beraz, egiten badute, nahi dutelako izango da, edo bezeroak erakartzeko, asebetetzeko behar dutelako, berriz ere presio soziala. Eta horren garrantzia, presio horren garrantziaren adierazgarri izan daiteke hegoaldean Ikearekin gertatu dena. Iritsi berritan sarean euskarazko bertsioa, katalanekoarekin batera eta ingelesekoa eta espainolekoa eskaintzen zuten. Halako batean erretiratu egin zituzten katalanekoa eta euskarazkoa. Katalunia zalaparta handia sortu zen horren inguruan saretan, gurean ez dut ezer entzun. Eta horren ondorioz berriz ere ezarriko zituztela arazo teknikoak izan zirela, katalanekoa berriz ere igo dute, euskarazkoa oraindik ez pentsatzen dut igoko dutela. Horregatik presio horren beharra gogoan izan behar dugu besteak beste mundu mailako salmenta plataformari garrantzitsuenek, Amazon, eBay, pentsatzen dut gutako gehienok noizbait erosiko genuela hor, horiek ez dutelako euskarazko bertsiorik, ez da euskarak baino asko ziztun gehiago dituen katalanezkorik ere. Eta normaltasunez edo etxipenez onartu ditugu enpresa horien hezkuntza eredua gure eguneroko bizitzan. Beste adierazle bat hezkuntza mundua da. Gero eta gehiago eskatzen da sarean liburu digitalak, materialak, blogak egotea. Argitaletxeek lehen esan bezala araugintzaren jarraipen estua egin dute eta egiten jarraituko dute digitalean, baina hezkuntza sistemak irakasleak edukiak sortzera eta sareratzera bultzatzen ditu lehendik ere lan gutxi edukiko balute bezala, eta horren ondorioz blog, tutorial eta holako asko eta asko egiten dira publiko eta edukiari behar bada bai, baina hizkuntzaren kalitateari ez zaio horren beste erreparatzen. Esango nuke mutur batetik bestera pasagara, lehen liburuak hitz jarraitzen ziren eta orain halako ezin ikusi bat sortu zaigu liburuekiko. Eta hori kontuan hartzekoa da, zabalkunde horretan akatsa edo zuzentasuna edatzen dugulako. Esandako guztiaz gain, sareko euskaraz ari garela, aipa ditzakegu alaber erraldoi teknologiko hoiekiko ditugun hutsuneak. Ez ditugula euskaraz konfiguratzen gailuak eta horren ondorioz ez gaituztela kontuan hartzen. Usten dugun aztarna digital horrek euskararako irabazita geneuzkan eremu batzuk galtzea ekar dezake, adibidez Ikearen kasua. Euskarazko bertsioak erabili ezean, erraldoi teknologikoek ez gaituzte aintzat hartuko eta ez dute eleaniztasun horretan inbertsiorik egingo. Aipatzekoa da, bebai, gurea hizkuntza txikia dela. Hizkuntza teknologien lasterketa amaigabe horretan, hainbat esparrutan hutsuneak ditugula. Hala nola, lehen ikusi dugun bezala, ahots ezagutza bidezko gailuetan. Munduko tresna nagusiek ingelesa eta gaztelania ezagutzen dute, baina ez katalana, zer esanik ez euskara. Siri, Cortana, Google Assistant ederki moldatzen dira gaztelaniaz ere bai. Argi ikusten da, eguneroko bizitzara jauzi egin dutela gailu horiek, ez direla soilik ikerketarako garatu. Esandako horrez gain, aipa daiteke, gainera burujabetza teknologikoa behar dugula, tresna eta informazio librea, hain zuzen ere, erraldoi teknologiko horiek mugatzen diguten bidea zabaltzeko edo uzten dizkiguten hutsuneak betetzeko. Besterik da, esaten dugun beste erabiltzen ote diren gero horiek.
Baina hori baino askoz gehiago esan behar da, edo nahiago baduzue hori bakarrik esatea ez da aski. Izan ere, gai honi buruz, edota ingurune digitalean daukagunari buruz, gordintasun pixka batekin ere hitz egin behar da. Eta hartara iritsita, galdera berriak sortzen dira, beste batzuk. Adibidez hau, nola erabiltzen dugu sareko euskara hori? Nolakoa da euskara hori? Askok eta askok, araugintzari bizkarra emanez erabiltzen dugula onartu behar da. Eta hori, sarean, nabarmen eta agerian gelditzen da. Uzen garatu ditugun idite eta obelex tresnak erabiliz, sareko edukiei errepaso azkar bat eman orduko konturatzen gara, berehala aurkitzen ditugula grafia ez estandarrak, lexiko aldetik akatsak, oinarrizko sintaxian hutsak, lexiko espezializatuan toponimian, pertsona izen historikoetan, eta nola ez milaka errore tipografiko. Adibide gutxi batzuk dira, ez zait hainbeste inporta ze adibide diren edo ze akatz diren. Gehiago da ikustea noiz araututako formak dira. Batzuk duela 5 urte, duela 10 urte, duela 15 urte, duela 20 urte, duela 25 urte araututako formak dira. Eta erabiltzen ditugu eta sarean sartzen ditugu. Horiek ikusita argi dago azken 20 urteotako araugintza ez dugula barneratu, edo ez dugula behar hori sentitu, eta hori kezkatzekoa da euskararen normalizazioaren aldetik. Paperezko liburu tradizional batean halakorik elitzateke onartuko gaur egun. Paperak zekarren kontrola ez dago sarean. Sarean dagoen arrisku edo aulezia bat da hau nire ustez. Batek baino gehiago pentsatuko du txikikeriak direla hoiek, baina inguruko hizkuntzetako akatsak asaldagarriak, larriak, onartezinak edo barregarriak egiten zaizkigu. Euskaraz berriz, euskaraz ari garela, ulergarriak, onargarriak, normaltzat jotzen ditugu. Beti aurkitzen dugu hoiek zuritzeko arrazoiren bat. Ez dut uste euskararen egoerak halako lasaitasunez har ditzakeenik akatsoiek. Egia da, azken urteotan aurrerakada nabarmena eman dela. Urte gutxiren buruan azkartu egin da euskaraz zerbitzua, informazioa, edukiak sarean ematearen beharra. Eta hasiera-hasieratik euskaraz eskaini den guzti-guztia eskerronez jaso dugu euskaldunok, baita hala moduz emandakoak zirenean ere. Baina uste dut, hainbat urteren ostean maila bat igotzeko eta eskatzeko moduan gaudela. Eta horregatik euskara bai, baina zuzentasuna eta egokitasuna irmotasun handiagoz eskatzeko unea iritsi da. Biak dira garrantzitsuak. Erabilera eremu urriko hizkuntza da gurea, eta alderdi normatiboan aurrera pauso handiak egin ditugu. Baina ez dugu erritmo bera mantendu normalizazioan eta ezarpenean. Hau da, estandarizazioaren fase bat ere bada araugintzaren ezarpena egitea, eta horretan huts egin dugula uste dut, ez dugu behar beste zabaldu. Eta horregatik iruditzen zait, ez zuzen ere, ezinbestekoa dela eskaintzen den horren kalitatea bermatzea. Azkarra, baino azkarragoa izan da estandarizazio alderri normatibotik eta orain une honetan lan ikaragarri horri etekin handiagoa ateratzeko garaia iritsi da. Euskalgintzan gabiltzan hori bereziki dagokigu hori guztia zabaltzea eta erabiltzea, transmisio lana egitea. Eta nola ez, bitarteko ezin hobeak izan daitezke sarea eta teknologian oinarritutako baliabide eta tresnak. Akatsoien zergatia aztertzen hasita gure hipotesia da bi arazo daudela hor. Batetik, euskaraz alfabetatuta egon arren, araugintzari jarraipenik egin ez dutenak daude. Alabaina, sareak eskaintzen dituen baliabide hoien ondorioz, haien edukiak zabaltzeko erraztasuna dute. Eta bestetik, alfabetatu diren hoietako askok lan mundura jauzi egitean euskara arlo profesionalean erabiltzeari utzi diote. Ez dute euskaraz idazteko eta nonbait irakurtzeko beharrik izan urteetan. Eta eskolatik ekar zezaketen euskara estandarraren idatzizko ezagutza eta maila kolokan jartzen da. Deskonexio bat gertatzen da eta desikaste, desalfabetatze prozesu bat abiatzen da. Urteetan, alfabetatzea izan da gure buruaste handienetako bat, eta orain agian desalfabetatze horri heldu beharko diogu. Esango nuke euskaldun hoietako asko eta asko deseroso sentitzen direla euskaraz idatzi behar dutenean. Eta gainera, ez dute akatsoiek arinduko lituzketen tresnak erabiltzeko ohiturarik. Nagusiki, euskalduna den hezkuntzatik masiboki erdalduna den lan mundura salto bat dago eta jauzi horretan kate begi bat galtzen ari gara. Horre guztiak ez dio gehiegi laguntzen euskararen osasunari. Jakin, badakigu inguruko hizkuntzen indarra eta euskararena ez dela bera, inondik ere. Desabantaila izugarri batean gaudela. Galiziako Akademiako kide batek, Rosario Alvarezek, aipatzen zuen askotan
espainola galegoarekin kontaktuan dagoela esaten dela. Baina argi esan behar dela ez dagoela kontaktuan, gainezarria baizik. Eta hori bera gertatzen da gurean, eta horregatik, hain zuzen ere, arduraz jokatzea dagokigula uste dugu. Egun dauden Euskaldun oso izan gaitezkeen neurrian, ardura, trebakuntza eta gutxieneko bat eskatu behar zaie. Duintasun minimo bat eskatzeko moduan gaudela uste dugu. Gai honek argi dago ertz bat baino gehiago du, norbanakoaren erantzukizun eta konpromisoa batetik eta bestetik erakundeen erantzukizun, implikazio eta konpromisoa baldintza sozial egokiak lortzeko, bien arteko oreka beharko da. Erakusten dena zuzena izatea gutxieneko baldintza da, beste edozein hizkuntzatan gertatzen den bezala, baina gurean garrantzi berezi hartzen du horrek, izan ere, zuzentasun eta egokitasun horrek soilik bermatuko du erabiltzaileek aurrerantzean ere forma egoki horiek erabiltzea eta zenbait hitz, zenbait termino behingoz normalizatzea eta zabaltzea. Ezinbestekoa da gure estandarra finkatzeko. Hartara, eredugarri izan behar dute esaterako euskarazko Wikipediak, gogoratu hasieran emandako kopuruak, 30 milioi bizita. Wikipediak hortaz, esparru zabala du irismenean, eta oihartzun eta eragin handia sortzeko gaitasuna. Eredugarri izan behar dute hezkuntzatik eta hezkuntzan dihardutenengatik iristen zaizkigunak. Euskal Autonomia Erkidegoko haur eta gazte gehienak pasatzen dira euskarazko hezkuntza sistematik. Eredugarri behar dute izan euskarazko komunikabideek, ekimen taldeko webguneek 23 milioi bizita izan zituzteniaz. Hain zuzen ere, irismen horrengatik izan behar dute erreferente eta erreferentziazko hezkuntzaren ikuspegitik. Azken batean euskaldunengana edo etorkizuneko euskaldunengana iristeko duten ahalmen hori baliatu eta biderkatu behar dugu araugintza eta zuzentasun horren transmisio egokia egiteko. Bereziki eta berariaz zaindu behar dugu hizkuntzaren kalitatea. Hori guztiak batetik, sortzen zaigun beste galdera bat. Hasieran aipatu ditugu baliabide eta tresna pila bat. Baditugu horiek guztiak bai, baina zenbat erabiltzen ditugu. Tresnak eta baliabideak sortzeko grina badugu biztan da. Hasieran emandako baliabideen zerrendari begiratzea baino ez dugu. Horiek guztiak sortzeko gainera landu behar izan direnak aurretik, datu base lexikalak, lematizatzaileak, zuzentasuna bermatzeko nahi horretan, 1001 tresna sortu, egokitu eta garatu dira gurean. Alderdi ortografikoa, lexikoa, itzulpengintzaren eremu edota sintaxia zein gramatikazko oinarrizko puntuak lantzen eta errazten dituzten tresnak. Baina argi dago ez dugula lortu behar bezala ezagutaraztea eta haien erabilera masiboa sustatzea. Daukaguna erabiliko bagenu ez algenituzke gure akatsak murriztuko. Behar bada, pentsatzen hasi beharko genuke euskaraz zuzentasunez idaztearen garrantzia ez daukagula barneratua. Gure hizkuntzaren estatusa ez dugula behar beste landu. Beraz, esango dugu sortzeko grina bai, baina erabiltzeko ez daukagula. Baliabide, gailu eta tresnen hilerri erraldoi bat ezote gara sortzen ari. Horregatik uste dugu ingurune digitalean euskarak izango duen erronka nagusia, tresna berriak eta eraginkorragoak sortzeaz gain, tresna horiek eta jada baditugunak erabiltzea eta eguneratzea izango dela. Horretan jarri behar da azpimarra eta baliabide horiek ezagutarazi, sustatu eta bultzatzeko modu berriak pentsatu. Eta gutxieneko zuzentasun hori eskatu bai, baina eman ere egin behar dugula. Eta horretarako nola ez, presio soziala funtsezkoa izan daiteke. Honekin lotuta beste gai arantzatsu bat aipatu behar da. Nola sortu dira hori guztiak? Behar bada guztiz agerikoa ez den lehia batean. Herri txikia gara eta hala ere zein bere aldetik sortzen ari gana. Lanak bikoizten. Ikusi beharko genuke zergatik bikoizten diren agian batzuetan izan laitezke oinarrizko baliabide horiek ez zeudelako denen eskura edota bertsio berriak hobekuntzak dakartzalako. Nola nahi ere, askotan aipatzen dugu indarrak batu beharko genituzkela. Euskarak aro digitalean egin behar dituen lanetan lidergo hartu eta koordinazio lanak egingo dituen koordinatzaile bat behar dela. Eragile guztiak bilduko dituena, denok irabaziko genukela. Gauza berri gehiago garatzeko aukera izango genukeela eta abar. Baina argi dago, halakoetan aipatzen diren asmo eta gogoeta horiek ez dutela gero segidarik izaten. Gutako bakoitzak edo ordezkatzen dugun erakunde bakoitzak bereari tira egin nahi eta behar izaten duelako. Azken finean, lehia.
1000 faktorek eragiten dute hor, bateko argitalpenak, ikerketak, proiektuak garatu behar direla unibertsitatean merituak lortzeko, besteko enpresak irauteko eta behar bada lehendik ere egoera prekario samarrean dituen langileak mantentzeko, bestetik euskarazko edukiak doan eskaini beharra, baina aldi berean eduki horiek sortzeko baliabide ekonomiko nahikorik ez izatea. Azken finean, euskarara eta euskal kulturara ekarri nahi izan dira industriaren paradigma guztiak, mozkinak, errentagarritasuna, eta euskal kulturan ezin da. Euskararen egoerak ez du ematen horretarako, bestela pentsatzen hasi behar dugu. Hizkuntza eta kultura behar ditugu, eragile guztiak behar ditugu, bestela ez dago euskal gizarterik. Ikuspegi zabalago bat behar dugu, herri ikuspegia falta da. Eta hori lortzeko zer egin? Benetan euskararen normalizazioan eragin nahi badugu eta Mikel Zalbidek aipatutako estandarizazio prozesu horretan aurrera egin nahi badugu, kontzientziazioa, presio soziala eta oinarria zaintzea izan litezke gako nagusiak. Batetik, betikoa, implikazioa, aktibazioa eskatu behar zaio euskaldunari, beste behin ere. Azken korrikak ideia hori ekarri zigun, klika, euskararen aldeko autua egitea. Lortu behar da euskal komunitatea aktibatzea, komunitatearen parte sentiaraztea herritarrak eta euskaraz eta euskarazko produktuak kontsumitzea. Badu horrekin lotura euskaraldia ariketak ere, prestigio soziala eman behar diogu euskarari. Egia da esfortzu estra bat eskatzen zaiola euskaldunari, baina beste erremediorik ez dago. Estandarraren finkatze horretan badugu abantaila bat, araugintza aurreratu samarra dugu eta hori oinarri bikaina da. Alabaina, lehen esan bezala, norbanakoaren autua garrantzitsua izanik ere, erakundeek, eragile sozialek eta euskalgintzak berak indarra egin behar dute eta hortik tira egin. Plangintza zabalagoak adostu behar ditugu. Bestetik, oinarriak zaindu behar dira. Hau da, orain arte finkatutakoaren gainean eraiki behar dugu. Eta horretarako oinarria ondo esartzea nahitaezkoa da. Horregatik, orain arteko araugintza zabaldu behar da. Aspaldi, Bernardo Atxagak aipatutako erresonantzia kasa hori eraiki behar dugu denon artean. Euskal hitzak, euskal esapideak, esan eta esan, errepika eta errepika, idatzi eta idatzi, irakurri eta irakurri, arauak gizarteratu eta finkatu arte. Usein ari gara araugintza zabaltzeko zeregin horretan gure alegintxoa egiten, saiatu gara araututakoak formatu ezberdinetan, erakargarriagoetan gizarteratzen, eta sare sozialen plaza erabiltzen dugu euskaltzaindiak araututako lexikoa edo terminologia batzordeak normalizatutako terminoak modu didaktikoago eta arinagoan edatzeko. Feedback ona jaso dugu erabiltzaileen aldetik horrelakoak argitara ematean, eta horregatik pentsatzen dugu horrelako bide gehiago asmatu behar direla. Hirugarrenik, transmisio hori behar bezala egitea edo artikulatzea, zaila izan arren, pentsatu behar dugu profesionalizazioa eskatu zitzaiola geniela, aspaldi hainbat sektoreri, direla itzultzaileak, direla zuzentzaileak, direla komunikabideak. Behar bada, baliabide gutxien izan dituztenei edo prekarizatuago egon diren hoiei eta bestean beste, eskatu beharko genieke beste eremuko profesionali ere hizkuntzaren erabilerari dagokionez. Ez dut uste gure komunikabidei, are gutxiago publikoei, edo hezkuntzako profesionalei, edo gure politikariei adibidez, onartu behar diegunik edo nola idaztea esaterako sare sozialetan. Uste dut gutxieneko hori eskatzeko moduan gaudela. Oroar, esango nuke arazo nagusia dela euskal kultura ez dagoela paisaian, edo nahiago baduzue paisaiaren aurrealdean, eta horre jakina euskarari bete-betean eragiten dio. Uste dut gainera euskaldun gehienok ez dugula serio egi hartu gure hizkuntzaren alderdi hori. Ez dugula aski kezka eta kontzientzia zuzentasunaren inguruan. Azken batean ez dugu lortu duintasun hori ematea behar duen estatusa eta prestigioa ematea hizkuntzari. Euskararen ibilbide normatiboan aurreratu dugun arren, estandar hori finkatzea falta da, eta finkatu arte ez dugu estandarizazioa bukatu dela esaterik izango. Azkenik, denok aipatzen duguna, gazteak euskaraz kontsumitzera bultzatu behar ditugu. Gazteen euskararekiko atxikimendua aldatu egin da. Ez du zerikusirik garai bateko sentimenduarekin. Eskaintza handia dago, konsumitzeko moduak eta ohiturak aldatu dira, beste plataforma batzuk erabiltzen dituzte, baina hoietan guztietan esfortzu bat egiten dute. Ez da egia erosotasunera lerratu direnik. Hoietako produktu asko eta asko ingelesez daude, eta hoiek konsumitzeko esfortzu bat egin behar izaten dute. Ez dut uste guztiek eroso konsumitzeko moduko maila dutenik. Zerikusi handiagoa du,
Eskaintzen diren edukiek sortzen dieten interesarekin, prestigiatu den hizkuntzan kontsumitu beharrarekin, eta horren ondorioz gureganatu ditugun hizkuntza ohiturekin. Erronka handia dugu hor, baina halakoetan bai, gauza, Islandiako kasua aipatu digu Josu Balinok, eta nik ekarri nahi dut ona Galesekoa. Eurolankeko zuzendariak, hizkuntza gutxituen agentziako zuzendariak, aipatzen du Galesen 15 eta 25 urte bitarteko gazten 140ak, baino ez duela egiten galesez. Eta teknologia berriei esker, erabilera gora doa. Zibera berri moduko bat osatu dute. Uste dut, behin baino gehiagotan egindako gogoetak direla hauek, egin genituen Arantzasun, Euskaltzaindiaren mendeurrenean, egiten adiri da batetik zein bestetik, baina uste dut gaiari ganora zeldu behar diogula, eta arazo hauei aurre egiteko elkarrekin estrategiak pentsatu, adostu eta probatu beharko dira. Mila esker.